Nekazaritzako lurren funtseko bigarren partzelak eman dizkie Jose Luis Bilbao Aldo Nagusiak, Bizkaiko 4 nekazari eta abeltzain gazteri foru jauregian egin den sinadura ekitaldi batean. Hainbat lagun batu dira ekitaldian, Irene Pardo nekazaritzako foru diputatua, Ene eta hainbat sindikatuetako ordezkariak, foru ogasunekoak, sektoreko elkarte eta kolektiboetakoak, eudelekoak, bai eta beraren lurrak nekazaritzako lurren funtsari laga dizkion lehenengo jabe partikularra ere. Bigarren adjudikazio fase honek aurrerago ere izango du jarraipenik. Hurrengo adjudikazioa segurazko 2013ko lehenengo hileetan egingo da. Horren aritik partikularrei dei egin die Aldo Nagusiak beren lurrak lagatzera animatu daitezen. Oraingoan laga diren partzelak esate baterako Busturian eta Galdamesen daude, eta 5-30 urte arteko kontzezioak dira, 4 proiektu egiteko balioko dutenak. Baratzeko proiektu 2, hegaztiei loturiko egitasmo bat eta azkenik basogintzako bat. Hala bada, prezio eta balorazioen batzorde teknikoak ezarriko duen 340 eurotik 1250 eurora arteko errenta baten trukean, beren jarduera egin ahal izango dute horrek gazteok.